Beste behin, murrizketak dituen aurrekontua daukagu eskuartean. Inbertsio sozial oso ahula jasotzen duen aurrekontu bat. Zerbitzuen privatizazioaren aldeko apustua egiten duen aurrekontu bat. Eta laguntza gutxiago bideratuko dituen aurrekontu bat. Gainera, aldundiak enpleguaren alde konprometitu gabe jarraitzen du, urtero bezala, nora ezean jarraitzen du. Ehun produktiboari bultzada emango dion plan estrategikorik gabe jarraitzen du. Diru laguntzen banaketa da proposatzen duena, betiko legez, aldi baterako enplegua eta askotan lan prekarioa sortzeko besterik balio ez duten laguntzak bideratuz. EAJak zerga politika injustuari eusten dio gainera. PSE eta PPren laguntzaz, bere betiko sozioen laguntzaz, elusio fiskalerako hainbat bide mantentzen ditu zabalik oraindik. Gehien dutenei, gainontzekok baino ekarpen gutxiago egiteko aukera errestuz oraindik orain. Bestalde, aldundiak sortu dituen fundazio eta sozietate sarea elikatzen jarraitzeko asmoa du, aurrekontu hauetan ikusi dugun bezalaze. Administrazio paralelo bat osatzen duen sare horretaz ari gara. Guztion diruarekin finantziatu, baina erabilera pribatua duten egiturak. Eta gainera, behar besteko kontrol publikorik ez dutenak. Elkarte horiek, Bizkaiko zorraren erdia pilatzen dute. Guztira 2.300 milioi euro baino gehiago. Eta zorra urtez urte handituz doa. Beraz, aurrekontu hauek aztertuta, bizi dugun egoera kontutan hartuta, interes alderdikoiak babesteko akordio politiko bat tarteko, politika sozialen kalterako milioika euroko azpiegituren aldeko apustua ikusita, guk EH Bildutik osoko emendakina aurkeztu diogu aldundiaren aurrekontu proiektuari. Norabide aldaketa guztiz beharrezkoa zaigu, ez dago inolako zalantzarik. Politika berberekin ezin diogu egoera honi erantzun eta egoera honi aurre egin. Ez da aurrekontu hauei aldaketa txiki batzuk soilik eginda ere. Ezinezkoa da egoera honetara ekarri gaituzten politika berberekin, apustu eta inbertsio berberekin Bizkaitarron bizi baldintzak hobetzea.